Bueno, eh, asieran esan da nik uste lasaitasuna ez. Ze, bueno, estiman daukat bar, eh, emengo taldea, gota jendea, hemen Eh, kolgo, ba, esan, dudan bezala lasaitasuna da eta oso pozina hoz. Bueno, eh, momentu honetan ba, ez nuen ikusten nire burua beste, beste batean. Bueno, nik uste azkenan valorazio asko egiten duzu eta nik uste nire lekuamen ez. Identifikatzen naiz klubarekin, hemengo jendearekin, familia gustora dago bai, bueno, herri e, honetan. Bueno, etxetik urbil nago, familiare, bueno, hemen urbil daukat, osak niretzako, ba, postasun ondia da menegote. Hombre, eh? ja, oita maika urte azkat eta, bueno, e, sinatutako kontratua, oita urterekin e, eukatuko dut, eta, bueno, niretzako, ba, bueno, ikusten duana, badakit, badakit ez dela ez dela hain esan beharra baino, nire burua hemen ikustu dut bai. Bueno, e, oso harreman sakona dago ez, jende guztiarekin, kluban artean, ikuste familia handi bat dela, eta bueno, niretzako lasaitasun hori e, kluba batean ba, ba, asko, asko estimatzen duze, bueno, igual batean, ez dakit, e, da, jende asko dago, eta niretzak bueno, nire, nire bizian zehar, ba, bidatzen dudana da lasaitasun hori.